Kaixo, Peru Iparragirrek egindako argazkiak adierazten duen bezala, edo itxarte naiz. Burkideen arteko solasa. Idoiak, De Jauna ikusi omen zuen, baina agurtu ez. De Jaunak, Xavier ikusi zuelarik Santo Domingo azokan, esan zion. Aizu, Xavier Burkidea, Idoiarekin topo egin dut, baina ez nau agurtu. Xavierrek, ez zuen tomaterik erosi, ez baitzen tomate sasoia, eta erantzun zion. De Burkide estimatua, Idoiak ez zaitu agurtu, baina ez ditu ahateak ere agurtzen. Halaxe izan zen, Idoiak ahateak ere agurtzen ez zituenez, ez zuen De Jauna agurtu.